Udaletik albistegia bueltan dago. Eguenero, arratzaldeko 8:00 Lekitxoko notizi garrantzitsuenak ekarriko doguz. Lekitxoko Euskal Zine Bileriak 45. edizioa aurkeztu dau. Antiguako ama, Karmengo ama eta Basotxo kalien berurbanizazio prozesua aurkeztu zake auzokidiari. Lekitxoko gaztiari zuzendutako etxe bizitzen alokairurako diru laguntzak eskatzeko epia zabaldu da. Larrotegiko futbol zelaizari izen barreza ipinizako, Kepa Naberan Kaltzakorta udal futbol zelaiza. Udaletik albistegia bueltan da, eta eguenero arratzaldeko 8:00 Lekitxoko albiste garrantzitsuenak kontako doguz. Udia ekintzaz beteta euki dugu eta udazkenian beste horren beste eukiko doguz. Euskal Zine Bileria, Lekitxoko hiribilduen urteurrena eta beste hainbat kultur eta kirol ekintza. Ezagutu Lekitxon pasaten dirazenak eta pasateko dagozenak eguenero udaletiken. Euskal Zine Bileriak 45 edizio beteko ditu aurten, Euskal Herrian euskara utzian eitxendan zine jaizaldi bakarra izan da. Edizio barri hau urrien 23 bitxartian izango da. Hitzaldizak, tailerrak eta noski filmen proiektzioak eukiko doguz egun horretan eta dana debalde. Aurtengo edizioen norabidea ezagutu halko dugu aurkezpen ekitaldizan. Astebetian, izaten gara zinegintzako gune erdigunia, bihurtzen da Lekitxo. Ezin jola astu, gure Euskal Zine Bileren arimia zine aretua dela. Eta ikusgarri dela, eta saiatu bigarela ikusgarri beteten. Urrira ekarri dut, da gainerain jo, bera jaialdizea kondensa, 4 egunetan, da orduan bizipena intensuo bihurtu. Orduan eukiko eguenetik eta domekar arteko egitarau bat, jaialdizea da egitarau horren bizotza zelan ez. Orduan horrekiko 20 pelikula alkarreaz lehiatzen, eta horrek 3 egunetan ziar ikusiko zegoen barizako, eta urten lehenengo zebai zapatu goizian. Egongo da proiektzio matinal bat. Bai? Aurtengo protagonistak lekitxarrak izango zarie. Zeuek zarielako Euskal Zine Bileria osatzen dozuenak, proiektzio eta ekintzetara etortzen zarienak. Hori dalata, jaizaldizen kartelian hainbat herritxarreukiko doguz. Urrien 23 Lekitxon zinia gara. Azkan urtietan, Lekitxoko hainbat auzo barreztu dira, zerbitzuak hobetu eta irisgarritasuna erresteko. Basoaldea kaleko barrikuntzak amaitsuta, oin, Karmengo ama, Antiguako ama, eta Basotxo kalien berurbanizazioa eingo da, eta baitxa Santa Katalinako zati batena bebai. Auzokidiakin bilera zabala inda, lanen barri emoteko, eta aurretizaz, parkamena eskatzen zake berurbanizazioa itxian sortu aldira zen eragozpena gaitxik. Lanak urrengo astian hasiko dira eta 8 hilabeteko iraupena eukitxia aurre ikusten da. Bestiak beste, irisgarritasuna, ur horniduria, argitzeritza publikoa, edota saneamendua barrizteko eta hobetzeko lanak egingo dira. 18 eta 35 urte bitxarteko gazte lekitxarrak euren etxe bizitzetako alokairua ordaintzeko diru laguntzak lortu halko dabez. Azkan urtietan eindan antzera, aurten etxien alokairua ordaintzeko diru laguntzak eskainiko ditu Lekitxoko udalak. Hilabeteko 100 euro eskuratu halko dira eta 12 hilabeteko iraupena eukiko dau laguntziak. Hau da, 2022ko urtarrien batetik aurrera ordaindutako alokairuen errentia eukiko da kontuan. Gainera, Jaurlaritzak eskaintzen daben gaztelagun moduko beste laguntzekin bateragarria da. Interesata dagozenak eskariza aurkeztu halko dabe 2022ko urriaren 3tik azaruen 25 bitxartian udaleko bulego orokorretan. Informazioa eta oinarrizak lekeitio.eus orrialdian topa halko dozuez. Iraien 10 omenaldi berezia izan Larrotegiko futbol zela izan,
Urtietan ziar, Lekitxoko oinarrizko futbolen sustatzailea izan zen Kepa Naberan kaltzakorta gogoratzeko. Naberanek lan bikaina egin eban Lekitxoko ume eta gaztien artean futbolarekiko zaletasuna sustatzeko eta presentzia handia eduki eban talde barruan 2013ko apirilean zenduzan arte. Hori dalata, zelaiza Kepa Naberan kaltzakorta udal futbol zelaiza moduan ezagutuko da amendik aurrera. Izen aldatze hau, abuztuaren 12an eindako Lekitxoko udalaren osoko bilkuran onartu zan nago batez, proposamena kirol taldiakin adostuta. Gogoratu biharra dago, futbol zelaizen barrikuntzak amaitsu barri dirasela eta azkan 2 urtietako lanak eta gero, zelaiza zein inguruan dagozen egiturak egokitzu eta barrestu dirasela. Buenos días, este es mi hijo Raúl. Hijastro. A ver, la policía se ha llevado a una niña esta mañana. La cuestión es que yo no sé si se han llevado a la niña a un centro o si han detenido a la madre. En los márgenes. Filmak estres ekonomikoko egoera batek harreman pertsonaletan duen eragina aztertzen du. Baita, afektua eta elkartasuna aurrera ateratzeko motorra izan daitezkela ere. Pero tú no has cumplido una promesa en tu vida. Ya está, ya perdimos. Yo no he perdido todavía. Gaur freskatu egin dau eta hodei gehiago agertu dira. Bizar, goizian goiz, lanbrua sortu leike, baina egunian ziar, girua oso argizia izango da eta maksimuak gora egingo dabe. Gabaz, hodeizak sartuko dira eta egunaren amaieran tantaren bat bota leike. Zapatuan, eguna be hodei desentega hasiko dugu eta noizian behin euri apur bat egin leike. Orduak aurrera einala hodeizak gitxitzera egingo dabe eta eguna amaitzerako ostarte zabalak nagusitzuko dira. Domekan udabarriko girua nagusitzuko da. Giro eguzkitsua espero dugu eta temperatura maksimuak asko igoko dira, 25 graduren mugia gainditzuta. Hurrengo astia hodei desentegaz, temperaturen berakadiagaz eta giro esiagaz hasiko dugu, baina ez dau euri askorik egingo eta temperatura maksimuak 20 gradutik gora mantenduko dira. Beste barik, asteburuaz gozatu, batez be Domekan udabarriko giruaz eta hurrengo astera arte.